Soder! Eta oso dia! Eta la kumia baja, Greba! Greba! Greba orokorra! Greba! Greba! Greba orokorra! Ekimen ikusgarri hau egitea pentsatu dugu labeko kidez berdinek, hain zuzen uste dugulako greba egun batean anormaltasunak izan behar duela nagusi, arrazoi asko dugu grebara joateko, pentsio duinak, bizitza duina, lan duina, badakigu prekarietatearekin zer bizitzen dugun egunerokoan, gauza asko ezin dira onartu utzat eman, eta beti Euskal Herrian ino baino beki jakin dugu beti gauzak irabazteko modu bakarra borroka dela, eta bueno, pues gaurkoan ere gure borrokarako prestutasuna agertzea. Abajo, vivir y nada digna. No falta dinero, no gana droga. Grebara, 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 grebara.